Kaixo, zer modu zaudete? Ni igual naiz eta mala urte ditut. Pakistandarra naiz eta orain niri gertatutako historio bat kontatuko dizuet. Jaio nintzenean, gurasoek saldu egin ninduten. Eta horregatik ugazabentzat lan egiten nuen. Eta puf, beste fabrika batera eraman behar ninduten. Fabrika berriran sartzean, lehenengo gauza ume guztiak niri begira geratu ziren. Puf, haze lotxa. Egun asko pasatu ziren eta kokoteraino nengoen denbora guztian alfombrak egin eta alfombrak egiteaz nazkatuta nengoen. Eta orduan alfombra baliotxona puzkatu nuen. Gustura geratu nintzen bai, ilobira eraman induten arte. Baina ni oso trebea naizenez ilobitik alde egitea lortu nuen. Hau, nire abenturetako bat izan da, baina gehiago daude liburuan. Onak eta baita txarrak ere. Jende askok nire historia osoa dakila da. Zuk ere jakin nahi alduzu?